Elkarbizitzaren eremuan Donostia 2016 egin nahi duen ekarpenetako bat kontseiluarekin batera protokoloen bidez Europan hizkuntza eskubide guztiak, pertsona guztienak eta gizarte guztienak errespetatuak izan daitezen baldintzak sortzea da. Horretarako, ahalduntze ariketa bat proposatzen ari gara Europa guztiko gizarte zibilari protokolo hau denok batera sortzeko. Gaur hizkuntza eskubidea bermatzeko protokoloa aurkeztu dugu. Protokolo hau Europako gizarte eragileen alduntze historiko baten ondorioz sortuko dugu. Hain ere, Europan benetako hizkuntza aniztasuna eta hizkuntza berdintasuna bermatzeko neurri sorta bat prestatuko dugulako. Alegia, jauzi bat egingo dugu, orain dela 20 urte, Bartzelonan onartu egin zen hizkuntza eskubideen deklarazio unibertsaletik, Donostiako hizkuntza eskubideen berberako protokolora. Alegia, orduan aitortu zitzaizkigun eskubide horiek nola bermatu behar diren zehaztuko duen tresna bat osatzerakoaz. Arnasa. Osagarri. Esperantza. Aurrera pauso indartsu bat. Aurrera pauso bat. Beharrezkoa. Txaropena. Protokoloa euskara bizidai. Elkar bizitza. Aukera berri bat. Erronka gogorra. Neurri ausarta. Mundiala. Ambizioa. Tresna. Denon eraldaketa. Potentea, potoloa, baino oso interesgarria eta batez ere ilusioz beteriko lan izango litzateke. Ilusioa.